Bideo honen bidez, aztertuko dugu zelan kalkulatu erro baten erroa. Eta, beti bezala, ariketa baten bidez ikusiko dugu. Vale, demagun daukagula, 5 erro, karratu 3. Vale. Lehenik eta behin, idatziko dugu, barruko erroa, barruan dagoen erroa, baina berreketa bezala. Orduan izango litzateke, 3 ber bat biren, vale, eta mantenduko dugu 5 erroa. Vale. Hau izango litzateke, 3 ber bat biren, eta erro hori berreketa bezala ipintzen badugu, ber bat 5. Orain, berreketa baten berreketa izango litzateke berretzaileen arteko biderkaketa. Beraz, 3 ber bat biren, bider bat 5. Edo, 3 ber 10. Berretzailea zatiki bat denez, erro bat bezala adieraziko dugu, 10 erro 3. Ja, orain aztertzen badugu, zer egin dugu? 10 hori, nondik dator? Bi errotzaileak biderkatzetik. Orduan, 5 bider 2, 10. Hori izango litzateke, azken emaitza. Beste adibide bat egingo dugu. Erro, 3 erro, 5 ber 4. Gauza bere egingo dugu. 5 ber 4, ber barruko erroa, ber herena, ber bat biren. Orain zer daukagu, berreketa baten berreketa. Baina azken baten, berretzaile guztiak biderkatu behar dugu. 5 ber 4, bider herena, bider erdia. Beraz, 5 ber 4, 6. Hau simplifikatu aldugu, baina hasiera batean idatziko dana erro bezala, ikusteko propietate argiago. Izango litzateke 5 ber 4, erro 6 barruan, Orduan, 6 erro 5 ber 4. Zer gertatu da? Nondik atera dugu honek emaitzak? Bider 3 6 da, eta errokizuna berdin mantentzen da. Egia da, kasu honetan, simplifikatu aldugula. Orduan, ametik, hemen ere simplifikatu aldugu, orduan, atera aldugu zatiki baliokidea, 5 ber 2 eren, eta hauze, edo emetik, edo azken emaitzatik, nahi dugun bezala, azkenean ordena berdin da. Orduan, 5 ber 2 eren, 5 ber 2, erro 3 baten barruan, 3 erro 5 karratu, eta heldu bagara ona, 6 erro 5 ber 4, gauza bera, simplifikatu aldugu, berretzailea eta errotzailearen arteko erlazioa, 6 laurden edo 3 biren. Egin aldugu, berreketatik edo azken emaitzatik. Simplifikatuta hau izango litzateke. Beraz, erroaren erroa egiteko erreza. Errotzaileen arteko biderkaketa egiten dugu, zuzen, erroen bidez, edo bestela, berreketa lez ipintzen badugu, berretzaileen arteko biderkaketa, hori da.